Honetan, liderraren etxean gara, aurrenekoz, Atletiken instalakuntzetan, filialaren partida izango da liderrarena, Bilbao Atletikek Amorebieta hartuko du. Bizkaitaren arteko leia, interesgarria oso, beti bezala, urdinak oso sendoak dira, naiz eta, joan zen larun batean, jipoia jaso zuten Urritzen, Real Unionen aurka irundarrak, bat eta lau gailendu ziren, baina albistea da, Zornotzako taldeak ez du etxetik kanpo oraindik galdu, eta Bilbao Atletikek ez du etxean golik hartu. Sailkapenaren puntan, esan bezala, Joseba Etxeberria aurten entrenatzaile lanetan ari da, Bilbao Atletiken Inigo Beltrán de Mendizabal barkatu. Gasteiztarrak jarraitzen du bigarren denboraldiz Urritzeko taldea zuzentzen, oantzen denboraldian bigarren itzuli zoragarria egin eta gero, gora begira amaitu zuen, eta esan bezala, bi estilo, bi izaera ezberdineko klub, beti bezala gazteak, veteranuen aurka, Juan Alarrañaga arratsaldeon, beti esaten dugun bezala, izaera ezberdineko taldeak, eta normalean gora begira izango diren bi aurkari nor baino nor gehiago. Bai, arratsaldeon ez. Iruditzen zait hemen askotan olako partida ikusten ditugulak, ez? Egia da, Atletiken aldetikan urtero berrikuntza batzuk ikusten ditugu baita ere, eta nik uste dut hori ala diolako legeak esango genuke, zergatik batzuek lehenengo mailara iristen dira, beste batzuek beste maila batzutara joaten dira, eta gazteak paso eskatzen dute eta bestean Amorebieta. Talde berrituta pixka bat, itxura honarekin, aurre demorean ikusi genuen Osasunaren aurka jokatzen Urritzen nahi gauzak ondo egin zituen, gustatu zitzaidan taldea. Gertatzen da, emaitzak ez diote olako laguntzarik ematen, ez? Ematen du beste gauza bat, zera azkenekoa begiratze balin badiogu, egia ezan etxean bat eta lau galduta balin, datorren talde bat izango dugu, ez? Gauzak izkin duen seinale izaten da hori. Baina gaur egun ona dauka, ez? Talde gazte baten aurka, horre ikusi beharko du batez ere bigarrengo zatian arlo fisikoa garrantzitsu izaten da, eta normalean Atletik beti gaindituko du, baina Amorebieta ondo egoten den talde bada. Kontuan hartu, Atletik galdu duen partido bat, zean Leonesan aurka izan zen 5-2, hauek Amorebietak berdindu egin zuela, hori ere kontuan hartzeko gauza bat izango da, ez? Gaurko protagonistak, jarraian, Bilbao Atletiken, Ezkieta izango da atzean, lauko atzealdean, Sillero, Bibian, Oier Luengo eta Rojo. Haien aurretik, Benzedor eta Zárraga, hegaletan Artola, Morcillo, Saladok egingo ditu lotura lanak, eta itxura batean Inigo Bake izango da jokalaririk aurreratuena. Berez atzelaria, erdilaria ere izan da, baina aurten aurreratuago jokatzen ari da futbolari hau. Amorebietan, Saizar atepean, hiruko atzealdea, hiru erdiko atzelariekin jokatzen du Inigo Beltrán de Mendizabalek, Arregi, Jaso eta Mikalo, hegaletan Zarrabeitia eta Segin arituko dira, barrualdean Markel, Rementeria, zetxo baita aurreratuago, zubilanak eginez Mikel Álvaro eta bi aurrelari, Gabriel Salazar, eta Inigo Orozko epaile lanetan, Enrique Gao Aladro, dena prest, Asturiaga da epailea, Arenasen zelaian faduran bat eta bi irabazi zuen azken minutuetan Bilbao Atletikek joan zen jardunaldian Oier Luengoren golari esker 3 puntu eskuratu eta lidertzan da Joseba Etxeberriaren taldea. Azpimarratzen ari gara partida guztietan, Juanan, aurten badirudi filialen demoraldia izango dela, bintzat hasiera halako izaten ari da. Iruditzen zait baietz, nik hori lehenguan komentatu genuen horretaz, zon maila honean ikusten ditugulako, denak, kasu honetan liderra daukagu hemen, baita ere Atleti da hori. Gasteizen egon ginean eta Alabes ikusi genuen aurreko astean, eta neik gutxienez asko gustatu zitzaidan. Irabazi egin zuen, emaitza alde bateak enduta, nik uste dut talde partidu on bat egin zuela, Barakaldo ondo gainditu zuen, erraztasun handiarekin gainen ez eta emaitza bat etotzekoak ematen du estuago izan zela. Eta gaur ikusiko dugu, ez, ikusi behar dituguna, Osasuna eta dira, eta Reala ikusi genuen baita ere, itxura honarekin, aukera egongo dela iruditzen zait, ez? Aukera egongo dela, zergatik diferentzi hori badagoela iruditzen jokoan batez ere, eta nola antolatzen diran, eta batez ere gero bisitasun puntu horretan. Joseba Etxeberria, Amorebieta zuzendu zuen Elgoibartarrak duela 2 denboraldi, baina sasoi erdian Tenerifera joan zen, bigarren mailara, Erne, erasoan eta falta. Erasoan falta irazi du epaileak, Inigo Bakeri. Eta berriro ere, Lezamara itzuli da, Joseba Etxeberria eta aurten bigarren taldea zuzentzeko ardura du. Eta denboraldi hasiera honetan,
hartako erabaki batzuen artean, lehen amaikakoak eman ditugunean, esan dugu Inigo Bakeren posizioa, orain Bai. ikusi dugu erasoan, ikusi izan dugunean, bere garaian Amorebietan aritu zen utzita, zenbait taldetan ibili da etxera itzuli arte, baina beti ere, erdiko atzelari, erdialdean, aurten aurrelariari da. Bai, arraroa da izaten da, ez? Olako takit berrikuntza bat ikustea, ez? Batez ere atzean jokatu du. Hori gazte mailatan gertatzen da, ez? Beko mailetan eta hasten zera igual futbol eskolan o gazte mailetan jokatzen postu batean eta bukatzen duzu beste postu batean, zurek fisikoki batez ere hobeto etortzen zaizulako, askarrago zealako, nik uste joko aldetik ere mejoratzen duzulako, eta beste postu batean, baina arraroa egiten da, zentral modua ikusi dugu jokatzen, zelai erdian ikusi dugu jokatzen, eta guain aurrelari bezala ikustea, ez? Pixka bat arraroa egiten zeu, azkenean ikusten dutelako, hor ez dute ipintzeagatik bakarrik, berre arzoia izango du, ez? Eta nik uste berak ere maila eman beharko dula horrekoteko. Eta demoraldi, hasiera honetan, erasoan batez ere, azpimarragarria izaten ari da, bigarren lerroaren ekarpena, ateari begira. Biegalekoak, Artola eta Morcillo launa golez dira, hastapeneko partida hauetan. Erne, Salabok, baloia eraman, Arregik zuzen jokatu du aurrera, hortxe da, Inigo Orozko, aurten titular, aurrealdean, dagoeneko ikusi dugu, baloia nahi du aurrera jotzeko Bilbao Atletikek, talde zuzenago da joko aldetik Amorebieta. Bai, ez dauka, batek eta beste ez dauka zer ikusirikan, ez? Amorebieta baloia hartzen duenean, 3 lautok emango izkio atzean, batez ere atzean jokatzeko, ondora kokatu dagoenari eman, kasu honetan atezaina bezala, eta gero luze jokatu, ez? Eta goian jokatzen duten bi jokalariak, hor Orozko eta Salazarrek, borroka egin dezatela hor. Pixka bat, Mikel Álvaro hor gertu euki, eta hortikan zerbait ateratzen duten, ez? Baina iruditzen zait, luzeago jokatzu, Atletik baloia gehiago garabiliko du, baloi jabetza gehiago izango du, zalantzarik gabe. Nik uste ritmoa ere ipiniko diola Atletik berak baloia daukanean, eta nola moldatzen den. Amorebitak egia esan, aurre moraldian ikusi genuen, da ni gustatu zitean zeitxura zaukan, eta jokalari berriak, baina jokalariak ondo sartuta taldean, baina emaitzak ez dute hori esaten, ez? Normalean, titularrak diren bi jokalari gaur atzealdean, ez daude, Aimar Sagasti beltza barrutik eta eskuinegalean Aitor Aldalur, Tolosarra ulkian da. Alboko sakea Bilbao Atletiken alde. Aurrera bidali du baloia Rojok, vencedor. Eskuinegalean kapitaina, Jon Sillero. Kanpo aldetik Artola. Hirugarren taldetik duten Mutila, Sillero. Laugarren denboraldia du dagoeneko. Oso gazte hasi zen bigarren taldean Jon Sillero. Eta azken partidetan, Bibianen lesioa dela eta erdiko atzelari aritu da, gaur Gasteiztarra itzuli, eta Aresoren leku hartu du Sillerok hegalean. Erasoan, saiatu nahi du Inigo Belez de Mendizabalen taldeak, baloia kanpora atera da, alboko sakea Zarrabeitiak aterako du. Barritasunetako bat, gaurko 11koan hegalean. Baloia aurrera, kontrola Orozko handiak egin du, Markelek baloia goiti loratu, behartuta baina iritsi da, Inigo Orozko donostiarra, bidea itxi dio. Oier Luengok partida berezia da, Zornotzarra jaiotzez eta Amorebietaren arrobian hazitakoa, Oier Luengo utzita izan zen, bigarren itzulian, berriro ere etxera itzuli zen, aurretik Bilbao Atletiken 2 partida soilik jokatuta, baina aurten titularrari da. Zuri horriek, nortxe, baloia ukitu du beste behin, hortik urrundu, Joseba Etxegerriaren Mutilek, baloia luze jodu, Morcillok, arrastotik aterako du orain talde zuri-gorriak. Vencedor, atzean da Bibian, eskuinean Sillero. Pasea barrutik, Zarraga, ezin baloiari eutsi Salabok, ondo kendu dio Markel Lozanok, Segin, baloia azkar galdu orain, talde Zornotzarrak atzean du Bibianek, eskuinean Sillero, pase ustela, ondo eraman du Iker Seginek, baina ez di aurrera egiten utzi Vencedorrek, borroka estua orain, bata eta bestearen baloia, Artolak atera du hortik, Zarraga, ez da faltarik,
Patxada bila, atzera, atezainaren gana, Saizerrak du baloia orain. Bai, azkenean utz asko egiten nahi dira bat eta bestea. Zelaiak ere eskatzen duena da teknikoki partidu on bat egitea. Zelaia oso bizia dago, urestatu dute, partidu hasi baino oso minutu lehenago, horrek eskatzen du pase onak egitea, pase sakonak ez dira erresak izango, atezainarentzako joango diralako baloi asko, oso ondo neurtu behar da hori dena, eta motzean jokatzen denean indar hori eta kontrola batez ere oso garrantzitsua dira, ez? Alde hortatikan teorian atleti izango litzake, Zelaia hobeto di joana talde bat balima atletikentzako izango litzake, zergatik beraiek teknikoki eta jokalari hobea dituztelako. Baino Zelaiak hori eskatzen, teknikoki partidu bat. Eraso ezker aldean segin, aurrera jo nahi du, laguntza Bibianek eman dio Silerori, Gasteiztarrak luze jo du. Eta ondo, baloia kanpora bidalita. Antxon Jaso, Nafarra urtengo fitxaketa da. Amorebietan. Eskean 7 minutu pasatu direta ez da zer gertatu. Bai, ez, bai, hor dago, Atletik nahi du baloi jabetza hori hartu, baina, bueno, Amorebieta nik uste dut depresioan lan hona egiten nahi dela. Gauza garrantzitu da, horre, hiruko defensa horretan jokatzen bat bakarri dagoenean, aurrelari bat bakarri dagoenean, hiru horietako bate beti salto bat egin beharko luke Zelai erdira, Zelai erdiko hiei laguntzeko, zergatik amestela horre Zelai erdiko asko sufrituko dute, punta erdia beti geizten da, kasu honetan iruditzea hor salada pixka bat sartze balima da, lerro artean min asko egin dezake, eta hori ondo neurtu beharko dute, ez? Gainera jakin da aurrelari bakarraren aurkari direla. Bai. Hor, nagusitasuna lor dezakete, Zelai erdiari lagunduta, atzelariek, eta esan beharra dago, bi talde horien izaera oso argia da. Go gutxi jaso dituzte, baina deigarria da. 7 Bilbao Atletikek, 9 Amorebietak, baina Zurigorriek 9 horietatik 5 partida bakarrean, Leonesaren zelaian, eta Amorebietak hartu dituen 9etatik 4 Real Unionek sartu zizkion joan zen larunbatean. Hori ez da ohikoa bestea da. Oso bai. talde zurrunak dirala aurkariarentzat, oso zirrikitu gutxi uzten dutenak. Bai, horregatik komentatu duguna ez arraro egin zeidan emaitza ikustea, ez? Real Union ikusi genuen, aurreko astean ikusi genuen jokatzen ari zen aurka, eta ez zuen nolako itxura ematen, ez? Eta Amorebietara joan eta bat eta lo irabaztea, atentzia emateko moduko emaitza da, ez? Egia da, esan digutenez, dana atera zitzaion, iritsi zana barrura bota zuten, da beste berri zitzaien bate esertxoare atera, ez? Hor dago emaitza, azkenean emaitzak balio izaten du, ez? Mikel Álvaro kokitu du baloia. Atzean da Arregi, Aitor Arregik, Mikel Saizarri eman dio, atezain veteranoa oso, aurten iritsi da Amorebietara. Burgosen egin ditu azken bide moraldiak, luze jokatu Ibarrakoak. Ondo defensa lanean, Bilbao Atletiko Jerluengo beste behin, iritsiko da Orozko, eta jokoz kanpo. Banderatxoa jaso du azkenean, Marazainak, jokaldia baliorik gabe geratu da, baloia Zurigorrientzat izango da, baina lotuta daude bi taldeak, oraingoz ez dugu golaukerarik ikusi, zehaztasun gutxi ere hasierako minutu hauetan gainean daude, elkarrengandik bi aurkariak. Zirrikiturik ez oraingoz, atera du atzetik, Bilbao Atletikek, Mikel Álvaro kukitu, Erne, hiru laurdeneko lerroan, Salazarrek eta Rementeriak bat bikoaren egin dute, Ezpietak jaso bagoia, Nafarrak azkar atera du. Salado, eskuinean Artola, pasea Saladori, eta ondo beste behin Antxon Jaso, Ahizko atzelaria, hauria kanpora bidalita. Alboko sakea, Silerok egingo du. Aurrera, area barruan baloia, Jaso kukitu, eta gero Mikalok kortik atera. Orozko, borrokastua, ondo hartu di aurrea Rojok, baloiarekin, abantailen lege eman du epaileak, Bibian atera da, eta bai. Aurrera, jo nahi zuen, Amorebietako jokalaria, baina berandu izan da ere, Gabriel Salazar jokoz kanpo, banderatxo jaso du Marrazainak. Malazion.
ondo harrapatu. Bai. Marra ondoan, ez? Egia da, orain artekoa ikusten duguna da, Atletik nahi du aurrera amatea beraikan landutako joko hori, ez? Zelai erdiko jokalari hori, kasu honetan falta indioten jokalari garrantzitsua da joko hortarako, ez? Zelai erdiko jokalari horien bizkarrean jokatzen duena, leku honak hartze bali baditu, benetan mine egingo dio Amoribitari, baina Amoribita ikusi du baita ere gai dela aurreko jokalari ikusi duguna baloi luze batekin mine egiteko area barruan izan dute baloi on bat, azkenean zer zen gelditu da tesainak hartu duelako, baina garbi ikusi dute hor goian baloia jokatzen denean bi jokalari arriskutsu dauzkatela, ez? Eta Atletikek gauzak ondo egin beharko dituela. Kornerra motzean atera du Unai Benzedorrek, Rojo, erdiraketa, ezkeratzelariak, eta urrunetik, oso jaurtik eta ona egin du. Oier Zarraga argilariak, ondo gogatu zen Saizar, eta baloia gutxigatik kanpora atera da. Baloiak ematen dute oso gora dijoaztela, eta azkeneko momentuan, bera egiten du, ez? Burpila daukate, oso ondo jotzen denean baloia, gaina metro gutxitan egiten du bera, ematen du, gora dijoa, 3 metro pasatuko da, eta azkenean jetxi egiten da, azkar ikusten dugu bezala. Eta, zia pasatuta jetxi da, baina hortiketa hona zen. Atera du Mikel Saizarrek. Borroka zelai erdian da. Saladok buruz ukitu. Hortxe kontrola Salazarrek egin du, baina baloia kendu diote Madrilarrari, Bibian, Ezkietaren hanketan da baloia. Atezain berria Atletiken aurten, Bartzelonaren narrobitik, ekarri dute. Osasuna nazi zen, gero Bartzelona ben partia batzu jokatuta Sabadellen ere utzita, baina mutila handia da. 23 urte, Nafarra. Eta patxara, Bai, eta Atletik lantzen ari den atezain tipologia horri jarraipena emanez. Azken denbora dietan hemen ikusi dugu, bigarren taldean, atezain handiak, hankekin trebeak, aldorretatik lan hona egiten ari da Atletik atezainekin. Bai, garbi dago, ikusi ze atezain atera dian, ikusi nun dauden batzuek. Unai Simon titular orain, talde nagusian eta dura gutxira arte hemen ikusi izan dugu. Eta alde hortatik lan hona egiten ari dira hor ez dago. Hor gauzak argi gelditzen dira, ez? Bakoitzan nun dagoen ikusita, eta aurreko demoraldian ere atezaina sekulako lan egin zuten da. Hemen berria, lehen patxara esante batez ere, baloia hor inguruan zegoen, da bera nahiko lasai zegoen, ez? Ikusiko dugu gero partioan aurrea joan bezala, bera aukerari badaukagun zerbait gehiago gara guzteko baita ere, eta... Veteranoa, zelaiaren beste ertzean, 36 urte ditu Mikel Saizarrek, 11 taldetan ibilitako atezaina. Atera du, baloia oso gora. Gaur ez daguna, hola ateratzeko, Bai, haizea dago, gainera, kasu honetan bere kontra dikoa. Atezainentzako oso aurkari latza izaten da, haizea, kasu honetan hego haizea. Eta atentu handi zibili beharko dute, Saizarrek eta Ezkietak. Berriro ere, Amorebietako atezainaren eskuetan da baloia. Aurrera bidali du. Orozkoren bila. Hortxe Donostiarra, baloia urdinek eraman dute Mikel Álvaro, ezin erasoan jarraitu. Zuzen, beste behin, Mikalok. Baloia Zarrabitiari eman aizion, abantaila osoa Ezkietak. Zuzenegi. Bai. Eta Luengok Rojo eman dio. Honek, Bibianekin bat egin, eskuinean zilero da. Barrura, pase arriskutsua hortxe, aurkaria bidean zen, baina ez du baloia harrapatu, ezkerretik barrura Rojok. Erne ez du, ondo erreskuratu dute baloia Inigo Belez Mendizabalen jokalariek. Erdiraketa egiten alegindu da Inigo Orozko, baloia galdu da azkenean. Aurlariak, arrisko aurrundu zurigorriek, ezin kontrarason atera ordea, baloia bakaren gana zijoan, ondo defensa lanean Arregi, azkar atera du, alboko sakea Morzillok, kontrol txarra Saladok, Rementeriak berreskuratu baloia urdinentzat, luze jodu Jasok, Bibian, defensak nagusia, hasierako minutu hauetan. Hor baloia lapurtu duten baloi horri etekin gehiago atera behar zaio, ez? Jaurtiketarik ez azkenean. Atzelariak gainean zaukan, eta zer zen, da baloia arriskutsua zen. Golaukera sortzeko moduko baloi bat zen.
ez diote zer atera, ez? Eta gauza horiek min asko egiten dute, ez? Oso gutxitan iritsiko zera. Baloia jokatuta eta benetan oso zaila izango zera, iristen zean izango da, zelai erdian falta badalako, luze jokatzen duzu eta bestaldean pintzen duzu, pixka bat hortikan jongo da, baina holako aukera badaukazunean, baloia lapurtu duzu, arean lapurtu duzu baloia, eta ez dezu bat ondo jokatu, ez? Eta holako aukera daudenean, oinei deitze egiten entrenatzailea aurrelariekin, pixka bat arzese gertatu den hor, ez? Holako aukera bat, oso gutxitan izango duzu, eta hori aprobetxatu behar dago. Aurreneko ordu laurdena igaro da hemen, Lezaman, eta zurigorriek ez diote arriskurik sortu, Amorebietari. Normalean, bigarren mailako 80 taldeen artean gol gehien Bilbao Athleticek egin du. Aurreko denboraldietan ere, sartako gol kopuruagatik nabarmendu da. Gaizka Garitanoren garaian, bantzen denboraldian ere gol pilua egin zuten, Gaizkarekin hasi zen denboraldia eta Ariz Olabarritarekin amaitu, eta aurten joera bera du, Bilbao Athleticek. 20 gol egin ditu, denboraldi hasiera honetan Joseba Etxeberriaren taldeak. Erne, falta atera du Seginek. Buruz baloia atera du Bakek. Aurrelari lanetan, baina atzelaria dela zen hori argi utzi du, oraingo honetan, defensa lanean, taldekide lagunduz. Alboko sakea Jon Rojok aterako du. Vencedor. Kontrola ondo egitere zaila, Orozko, eta ikusi. Haizea min handia egiten ari da, hasierako minutu hauetan, berez itxiak diren bi taldeen artean, zehaztasuna eskatzen duen orgeiagokak, eta baldintza hauetan ez da xamurra. Eraso bidean Bilbao Athletic, Bake, aurrera joko du Durangarrak, erdirak eta aurkari batek ukituta, estropozuka iritsi da baloia Saizarren eskuetara, baina hemen ikusi dugu zailtasun dituen Bilbao Athleticek, argitasuna izateko erasoan eta bai min hartuta Luis Mikalo. Kolpe hartu du hor, minbera. Egalean, Gironan jaiotako mutila. Adierazgarriak keinuak. Kolpea edo giharretako arazoa. Bai. Bai, ezin erakusten ari da keinu horretan. Gehiago dela bai, giharretan, bai. Kolpea baino gehiago. Bai, aldaketa eskatzen ari zaio. Mikel Saizar, atezaina, entrenatzaileari. Baleia horretan, berak egin du lesioa, bere buruarekin haserre. Gaur izan da aukera hasieratik jokatzeko, Luis Mikalok. Eta aldaketa egingo du. Berotze ariketak egiten. Hortzen ikusten ari gara, bai. Beñat Garro. Real Union taldetik fitxatu duten mutila. Eta txalo artean utziko du partida Amorebietako erdiko atzelaria. Errenka. Laguntza behar du berdegunea usteko. Kolperik ez dago. Bai ez dago kolperik, berak egin du, bai, giharretako arazo bada. Eta zoritxarra Kataluniarrarentzat. Azkar, berotu beharko du Beñat Garrok. 10ekin, une honetan, Inigo Belez de Mendizabalen taldea. Atezainak ez dago, presarik ezpazako inor guten. Baloia jokoan dago. Bake urbildu zaio badezpada. Baina eskuan hartuta bai. Aurrera bidali du baloia, Saizarrek. Atzean jaso du Rojok. Kanpotik Mortilloren laguntza. Jon Mortillo jaso du baloia. Keinua barrura. Salado. Atzerago Vencedor. Ezpa ondo ulertzen Amorebietak gutxiokin egote hori zer dan. Kontu hondiakin jokatu behar da, bi aurrelariak hor jarraitzen dute lanean. Bere atzean dagoen lerroa, hiruko lerro horrek ez da nahikoa izango defensako lana egiteko, eta hor goian jokatzen horietako bat jetxi beharko du, ez?
Orain Mikel Álvaro ari da defentsa lanean, hegaleko mutilari, taldekideari laguntzen. Falta, Morcillok egindako horixe adierazi du partidako epaileak. Eta aldaketa prest, hortxe da. Beñat Garro zelairatuko da 5 zenbakiarekin, Luis Mikaloren ordez. Posizio aldaketa, bere horretan. Real Unionen gutxi jokatu zuen, baina beti erdiko atzelari. Ez da zer aldatzen, jokalari aldatzen da bakarrik, besterik ez. Jokalari aldatzen da, arazoa da, ez beroketarik egin gabe, prestatu gabe, ezer gabe, hor zelaian sartu behar, ez? Eta horre pixka bat aberrondo sartzen den. Garrantzitsua da lehenengo 2-3 jokaldiak, autortzu izkien baloiak ondo jokatzea, zergatik hotzaz dugu zango, zergatik bero egiten dulako, baina partioan sartze horretan, benetan ez da arreza izaten, ez ja partioa martxan dagoenean, da uste gabean sartu eta minutu batzu behar dituzu. Eskuinean, Sillero, zuzen jokatu du, base luzea bai. Ezin izan du baloia Iñigo Bake karrapatu, abantaila osoa Mikel Seizarrek. Baloia berriro ere aurrera bidaliko du Amorebietako atezainak. Pase horiek eta oin ikusi ditugun pase horiek Silleruk egin duena, oin eta balin bada, bale, hartzeko moduan balin bada, bale. Baina luze botatze horretan, beti atebidean, atezainantzako horreza gelditzen dira, eta gero zelaiak ematen dion bisitasun hori. Berriro ere sakon jokatu du Bidianek, ondo defensa lanean. Lehenengo ondo gero gaizki. Bai, gero pasea ustela izan da. Vencedor. Ezkerrean Rojok jasoko du baloia. Kanpotik Morcillo. Herrirak eta Jon Morcillok ona da. Erremate egiten alegindu da. Jauzia bintzat egin du Iñigo Bakek. Azkenean Amorietako jokalari batek ukituta kornerra izango da. Orain arteko jokaldirik arriskutsuen egin du Joseba Agirreren taldeak. Pase ona da. Baina pasea igual ustegabean baita ere ez. Igual horrek gehiago zen buruz-buruko egiteko, baina pasea ona ateratzen du, baloi ona ipintzen dute, erremateria egiteko, baina Morcillok ateratzen du baloi ona. Joseba Etxeberria esan nahi, Agirre izan dut. Hortik goitik oso nagusi, patxada erakusita, Saizar. Hauxe da Amorebietaren jokoa. Golari guztiak aurrera, baloiare bai. Luze, oso gora. Da baloi txarra hori. Orozkoren gana zijoan, Sillero kukitu du, gero Oier Luengok, bere areatik urrun nahi du. Amorebietak, Bilbao Atletik, joko egiteko ez du eragozpenik nahi. Hortxe jokatzen hasi nahi du, Iker Seginek erdirak eta ona. Jokalari fina da, ezker dotorea du, Eibartarrak. Zurigorriek, baloi atera dute, hegalean, Morcillo. Bi aurkari gain gainean, Mikel Álvaro kukitu, Bake lurrera, falta eta partidako aurreneko txarteloria. Zelairatu berria den, Beñat Garrok ikusiko du. Hola izaten dira. Sartu berria, baloia ikutu gabe, txarteloriarekin, ez? Eta ez da arreza izaten, ez da arreza izaten. Nola sartzea, ustegabean, bate berotu gabe. Gure aurrean izan da, egia ezan ez dela, ez du baloia ikutzen, baina jokalaria ez du ikutzen. Jokalaria ez du ikutzen, eta baino sarrera gogorra izan da alde hortatik. Baloia espazio ikutzen, sarrera hori txartela atera gartzea. Falta Vencedorrek atera du, luzeegi, hortxe amaitu da jokaldia. Ateko sakea, Amorebietarentzat izango da. Poliki aurrera doa, lehen zatia, goli gabe, baina aukerarik ere ez dugu ikusi. Aukerarik ez, eta gauza gutxi ikusi dugu. Gauza gutxi ikusi dugu. Jokalari bat minartu duela, oan txartela ikusi du, Garrok, baina bestela joko aldetikan eta ematen du Atletikek baloia arresago erabiltzen duela, askarrago eta biziago, baina ez dio sakontasunik ematen momentuz. Garbi dagoena da, iruditzen zait partioa aurrea joan bezala eta Amorebietako jokalari pixka jeisten diranean, segundua berando iristen hasten diranean, orduan erresago izango da Atletikentzako, ez? Baina ez dauka olako
itxurarikan, ez? Beraiek ere, Atletikek ere egiten duena da luze jo gehienetan, eta azkenean baloia denbora gehiago pasatzen du goian, behian baino, ez? Atezainak ukitu, Saizarrek, Arregi, Garrok eskatu dio galean, eta ikusi zaitasunak, ez du ondo jo, haizea badabil gainera. Zehaztasuna izatea zaila gaur hemen Lezaman. Morcillo, egalera baloia rojo, eta Mikel Álvaro ukituta, albokosak izango da, etxekoen alde. Atera du Rojok. Saladoren laguntza zuen, baina aurkariak gain-gainean daude. Berriro ere. Ilo Atletikeko jokalariek aterako dute. Baloia gora Morcillok. Ean hor karrapatzen duen. Kontrol zaila zen. Artola saiatu da egiten. Eta baloia urdinek berreskuratu dute. Iria txarra. Egal batetik bestaldera ateratzea alboko sake bat atera, eta jakindan bestaldekoa beti normalean lekuz kanpo edo beste gauzatutan pentsatzen egoten da, baina kasu honetan ondo egina zegoen, baina zetorren oso goitik, oso kontrola oso zaila zen, Saizarrek aurrera. Bibian indarzu sartu da, baina Zornotzarrek dute baloia, Rementeriak atzera, pasea sakonean orain. Indar gehiegi izan du pase horrek. Ezkietak eragozpenik gabe jaso. Eta baloia Rojoni eman dio. Atzean Oier Luengoren laguntza. Bibian. Sillero. Zelai erdiko jondu, jokalari gutxi asaltzen dira baloi bila, Gehiago dago pixka bat itxaroten, aber baloi luzean noiz joko, Salado asaltzen tartean, ez pixka bat hortikan jotzen du, ez? Ondorain Salado pase hona egin du, baina Morcillori bidea itxi diote. Azken metroetan eragozpen handiak izaten ari da Joseba Etxeberriaren taldea. Amorebieta defensa lan trinko egiten ari da. Eta horregatik berriro diot oso digarria, aurrekoan Realinoen aurka lau gol jaso izana. Jakinda hau dela Amorebieta. Normalean hauxe da taldea. Defensa lanean oso sendoa da. Inigo Belez Mendizabalen amaikakoa. Sillero, eskuinean Artola. Begira luzatu, erdialdean Benzedorre jasoko du baloia, ondo babestu, oso trebea da, eta falta egin diote. Azkar atera du nahin Benzedorrek, ezkerrean da baloia orain, Jon Morcillo, errekortea barrura. Orain, eskuinez ezkerrera pasa baloia, bere hankarikonenarekin egin du jaurtiketa, baina alegina ustela, antzua izan da. Lau gol egin ditu denboraldi hasiera honetan Jon Morcillok. Esan behar aurrelari nagusia falta duela gaur Joseba Etxeberriak, Oian Sanzet, erdilaria, Espainiako 21 urte zazpiko selekzioarekin lanean da. Aurten debuta egin du talde nagusian. Bartzenaren aurka jokatu zuen, azken minutua jokatu zituen, gero Balaidosen ere bai, aurreko jardunaldian. Goian eta bean ari da tartekatzen, eta esan bezala 5 gol egin ditu Oian Sanzetek denboraldi hasiera honetan. Falta Amorebietaren alde. Bilbao Atletiken zelai esparruan da. Zornotzako taldea. Baloiaren inguruan Mikel Álvaro. Keinu egin du Seginek. Egalerako keinua, baina ez du atera Mikel Álvarok. Orain hurbildu zaio Ibartarra. Eta litekena da berak jotzea, ikusiko dugu. Halaxe da, Iker Seginek atera ondo ukitu baloia. Saladok urrundu. Area barruan sartu Aitor Arregik, baina ez du taldekiderik aurkitu bidean. Ezkietak, baloia Rojo eman dio, honek itzuli Erne. Indar handiz jodu baloia. Eta huts egin du, Ezkietak. Ezkerrak bere taldearentzat Atetik kanpo aldera zegoen, bestela albo batean harrapatu du. Bota dion baloia ere ala modukoa zen,
ikusita zelaia nola dagoen, eta zelaia oso ondo dago, hor ez dago gaitzekeria, baina esan nahi oso azkarra dagoela, eta hor kontu hondiakin jo behar da baloia. Gaina bote batekin ematen diozu, hondik eta zailago ipintzen diozu, ez? Baina gero baita ere berak neurtu behar zuela, ez? Baloia jotzeko orduan, hobeto. Motzean atera dute, Amoribietako jokalariek erdiraketa, Seginek beste behin. Ez dio kontrasan ateratzen utzi Morcillori Rementeriak. Alboko sakea. Urdinen alde izango da. Mikel Zarrabitiak aterako du. Aurrera. Mikel Álvaro kukitu. Bilbao Atletikek berreskuratu, baina berreskuratu bezain pronto galdu. Arazoak hori irteran, ondo estutu Salazarrek Sillero. Jaurtik eta pozoitsua zen, aurkari batek ukitu azkenean. Gabriel Salazarren alegin hori kanpora atera da. Baina galera arriskutsua izan du talde zuri-gorriak. Beste korner bat talde izango du Inigo Belez de Mendizabalen taldeak. Utzasko, utzasko. Tekniko egita partidua kaskar bat ikusten, orain artekoa gutxien ez. Ikusi ditugu 92 minutu hauek ez dira bate onak izan. Ez alde batetik, gehiago eskatu beharko diogu Atletiki alde hortatikan, Amorebietari baino ez. Amorebieta bere lana ondo betetzen ari da, bere lana badaki hori dela, defensako lan ona egitea, eta berre goian oin bezala harrapatzen duten baloiak, edo korner hauek aprobetxatu, markaioan aurretik. Eta hortxe, geldikako jokaldian, zeleiratu berria den Beñat Garrok egin du utz eta batekoa. Erdiraketetan maisua da, geldikako jokaldietan Iker Segin, ederki ipini du baloia beste behin, area barruan, eta erdiko atzelariak zabaldu markagailua Lezaman. Horrela iritsi bertzuen golak iristekotan, edo bitako edozein atetan. Bai, hori ematen du, ez? Ematen du Atletikek alde horretatik jokoarekin gehiago iristeko aukera daukala, hori ematen du, ez? Baloia ibili batera eta bestera, eta jokoa antolatutakoan min gehiago egin dezake, ez? Baina Amorebitak hemen, holako baloietan egin behar dumin, holako jokaldietan egin behar dumin, baloi geldian egin behar dumin, eta egin du. Lehenengo abiso izan da bakarrik, lehenengo kornerra, eta bigarrena barrura gota dute, ez? Horrek ondik eta indar gehiago emango dio, konfiantza gehiago emango dio. Defensako lan on horri, orain arte egin duen lan on horri, indartu egiten du, ez? Eta sinistu batez ere, entrenatzaileak antolatu duen hau, hemen Lezaman jokatzeko, hemen gauzak ondo egitea ez da erresa izaten, zatik askotan egoten za etxeko taldearen menpe, eta benetan egiten duzu lan horik, gero etekin ateratzen kasu honetan bezala gola egin dute, horrek indar asko ematen dio. Aurreneko gola du Beñat Garrok, erne txartel horia, Mikel Álvarok ikusiko du. Amorebietaren bigarrena. Eta Bilbao Atletikek aurten etxean jaso duen aurreneko gola. Filialen aurka ondo moldatzen ari da. Amorebieta aurten Osasuna Promesas eta Valladolid B. Aurreneko lauren artean den taldea aspiratu ditu. Inigo Belez de Mendizabalen taldeak. Lanean da Bilbao Atletik eraso bidean, vencedor. Jokoaren norabide aldatu du, kontrola bularrez Rojok. Morcillo, Rojo, Salado, lehen ukituan. Zarrabitiak eraman, pase aurrera, ondo vencedor, eta beste bat. Bai, sarrera gogorra atzetik indartsu. Sartu da Gabriel Salazar. Amorebietaren hirugarrena ikusi du. Oso sartuta dago partidan. Zornotzako taldea. Gizko izan da. Baloi hartzen duenean, baloi egotea egiten du, eta bar, eta berandu jundaleku guztietara. Eta gustora, Bai. Morcillo eta vencedor. Ea nork ateratzen duen falta. Motzean. Morcilloak ipiniko du baloia area barruan. Ederki ukitu du. Bai, banderatxoa jaso. Marrazainak. Baina oso ondo jo du baloia. Jo Morcillok ezker bikaina du. Askotan
gertatzen da, guk hemendik errez ikusten dugula, ez? Baina askotan, hain urruti diatuzten baloiak, askotan atezainak pasutxo bat aurrera emanezkeo igual hori atezainen gora bera da, guk errez ikusten dugu, gu ematen dugu danak hartu behar dituela, eta bar, baina bai, pixka behartu, ez, ia zelai erditik ateratzen di, joa, zate baterako erdiraketa bat, eta zu oso atzen sartuta bali mazode, ba, leku gehiago daukate korrika egiteko, leku gehiago daukate baloiaren bila juteko, eta zu atzean gelditu eta benetan zaila izaten da. Atzelariak atzeraka, aurrelariak aurreraka, atzelariak gehienetan galtzen ateratzen da hor, momentuetan hor, atezainak igual gehiago lagundu beharko luke, baina bueno, hori da, hemendiken ikusten da, zela hidien oso desberdin ikusten da. Beste falta bat orain Zarrabeitiari adierazi dio, Bibian lurrean, eta abisu eman dio, eskuin egaleko mutilari, epaileak. Jokoan da baloia berriro ere, vencedor. Sillero. Ezin zelai erdian gainditu, ondo estutzen ari da Amorebi eta Bilbao Atletik, erne pase ustela Bibianek, barkatu Goyer Luengok, orain Bibia izten ari zaio bidea Gabriel Salazarri, okertu eginda talde zurigorria eta ataka batean ipini bere taldea Oier Luengok, onik atera da, eta honen erasoan ziztu bizian atera nahi du Joseba Etxeberriaren taldeak, eraso eskuinaldean Artola. Bi aurkari ditu, bidea itxi diote bilbotarrari, Ondo. Garaile, Amorebi eta beste behin, defentsa lanean, Orozko. Falta baten bila. Bilbao Atletiken zelaian Donostiarra. Laguntza atzean, Markel atzerago. Atezainari eman dio baloia. Saizar. Luze jodu atezainak. Orozkok bularrez kontrola. Saladok eraman. Egalean Morzilla aurkitu du. Rojo. Atzean Bibian. Ondo itxita, Amorebieta, ondo itxita. Ondo lekuak zirrikito barrukoak ondo izten dituzte, zentralak ondo moldatzen ari dira, baina jaso ja aurrera pauso bat eman zegoen. Erne, lekutatik egin du, Jaurtik eta Inigo Orozkok txaloak Amorebietako aurrelariarentzat, eta ez du gutxigatik ezkieta ustekabean harrapatu. Ondo, Jaurtik eta ona da. Jaurtik eta ona da, batez ere ez begiratu bakarri, bazekien atezaina aurreratuta zegoela. Partida ikusten duzu, pixkat ikusten duzu beti nun jokatzen duen, aztertuta ongo dira baita ere partiduak, eta oso ondo bota du, justu. Kanpora, baina atezainentzako abisu bat. Vencedor, zelai erdian da Bilbao Atletik. Sillero. Sakontzeko arazoak. Baloiarekin jarraitu Durangarrak, galdu ere bai. Berehala berreskuratu dute zurigorriek, Artola. Aurre hartu dio Seginek. Eibartarrak aurre eraman du baloia, Sillerok berreskuratu zurigorrientzat, vencedor. Erdialdean Salado. Bere ezkerrean Rojo. Pasea barrura. Zarra kukitu nahi zuen, baina ondo itxi dio bidea Arregik. Bueno, azkeneko jokaldi honetan zerbait desberdin ikusi dugu baita ere, ez? Eskubigaletik hasi dira jokatzen, eskubigaletik ez dute zertxorekin, bestaldera ekarri dut, ematezun bestaldean bat zegoela zuloa, ez? Azkenean ez da kontrolona izan, eta Amorebitako jokaleak moztu dute, baina, bueno, beste zerbait ikusi dugu, ez? Baina asko kostatzen ez Atletiri. Baloiaren movimentua makala da, ohiturak ere bai igual ez dira, igual min egiteko, ez? Gehiago dira, ez dakit beste taldea zure bila etortze bali mazaizu, azkarra ateratzeko. Baina Amorebita ondo kokatuta dago, eta benetan zaila da, ritmo horretan min egitea. Defensa lan bikaina egiten ari da, talde osoa. Fin, gaur lezaman Inigo Belez de Mendizabalen jokalariak. Pase aurrera, Salazar, eta Aze gelditu egin duen ezkietak, Jaurtik eta Rementeriak ate zuloan, atezain nafarrak Amorebietaren bigarrena eragotzi du eta kontraesoan erantzun nahi du orain talde zurigorriak. Morzillo, erdiraketa, hor amaituko da erasoa, baina gola zaratago
partidako aukerarik onena oraintxe izan du talde urdinak. Jokaldi ona, baloi luze bat, Atletik ez du ondo neurtu jokaldia eta sekulako esku ateratzen du. Ja lurrean zegoen ia, jaikitzen eta eskuon bat ateratzen du aukera ona Amorebitarek egin duena. Hori da Amorebitaren jokoa, luze jokatu, ustegabean arbatu dituzte eta bigarren egiteko aukera izan dute. Ederki erantzun du Jokin Ezkietak. Eta Arrabiako atezaina. Eta bigarren zatian luzeago, Haizea alde ukiko da, haizea jarraitze bali madu. Saizarri luzeago joko du handik eta atezainentzako baloi gehiago ditxiko da. Oin lehen pixka bat atezaina ikusi dugu Ezkieta pixka bat aipatu behar genuen, baloi gehiago izango ditu eta izan ditu. Eta bi gauza egin ditu, bi gauza bat ona eta beste txarra. Goinarekin ez da ondo moldatu jokaldi batean, utz handi bat egin duelako eta gero segulako geldiketa atera du. Zarrabeitiak erdirak eta berriro ere baloia ukitu du atezainak, baina bigarren aleginean ezin harrapatu. Jokozkanpoko eskatzen ari dira Bilbao Atletikeko jokalariak, baina ontzat eman du gola. Huts eta biko arrementeriak egin du lehen zatiaren ondarrean, bi kolpe zital jo ditu Inigo Berez de Mendizabalen taldeak eta ospakizunagatik edo txartela erakutsiko du epaileak. Ikustagu. Aber ze egiten duen. Ez, txartela eta ez, barkatu, apuntatzen ari da, bai. Ematen zuen, patrikara jo du. Bai, hor ondo, porque bigarrengo zutoinean jokalari bat zegoen, baloiari bultzatzeko, ez dakit Jokos kanpo zegoen o ez zegoen, baina egin duena da baspadare utzi. Uste dut zora Jokos kanpo, zati bi jokalari ikusten dugu Atletikekoak, eta atezainare hor nun beti biliko zen, baina utzi egin du eta marrasaina zalantza gutxiago. Utz eta bi, Utz eta bi. Maldan gora, oso gora, partida Joseba Etxeberriaren taldeak. Eraso bidean da orain Bilbao Atletik, Morcillo. Erdirak eta ona. Artola. Eta Markelek luze jodu, kanpora zuzenean, baloia, presaren presaz orain zurigorriak, Sillero, Artola. Ederki egin dio iskin segini, eskuinagaleko mutilak erdiratu, baloia kanpora bidali du. Arregik arrastotik aterako du, luze aterako Jon Sillerok. Baloia area barruan, Zarraga, Arregik ukitu, gero Markelek, Erne, erremate alegina, ustela, baloia eskuinera eramango du Mikel Albarok, luze atera, aurrera, bai, Gabrielen ganadoa, Oier Luengorekin lehian, estuasunak erdiko atzelari Zornotzarrak, Ezkietari eman dio, eta orain erasoan aterako da Joseba Etxeberriaren taldea. Zarraga, Rojo, Amorebietaren zelaian da Bilbao Atletik. Kanpotik Morcilloren laguntza, eskuinez erdiratuko du, Morcilloren gana itzuli da baloia, baina orain ondo estutu dute, baloia galdu, Mikel Albarok ez dio aurrera egiten utzi, aurki beteko da 45. minutua, beharra da zertxo bai, luzatuko du bai 2 minutu, etena izan da lezaman lesioengatik, Huts eta bi, Amorebieta aurretik da. Etxetik kanpo jokatuako beste 3 partidak berdinduak ditu, talde Zornotzarrak gaur lideraren etxean irabazten ari da lehen zatian Inigo Berez de Mendizabalen taldea. Artola. Ondoko agatu da azkarre, baloia galera joten danean, atzelariak bere gaineak joan beharrean pixka bat itxarro egiten du, laguntzaren sai egoten da, lekuak hartzeko jendeak, eta Atletik ez palimadio beste ritmo bat ipintzen, beste bizitasun bat ipintzen jokoari, ez da erreza izango. Ez da erreza izango, eta bikoai buelta ematea, ez? Edo zer gauzak hartatu liteke, eta bueno, ikusten dugu Atletik indar fisiko aldetik hobea izango delako, azkeneko minututan ere, hor aukera asko sortzen delako, baina beste gauza batzuk egin beharko ditu, ez?
Momentuz Amorebita oso ondo binita dago zelaian, lan oso ona egiten ari da, defensako lan, Atletik ez du aukerarik izan ezertarako. Bi baloi arriskutsu sartu ditu, baina zer gabe gelditu diranak, jaurtiketa bat izan da, baita ere, area eskanpote egindakoa, baina hortikan aurrea ezertxorez, ez? Da Amorebitak defensako lan ona egiten ari da. Erasoan amaituko du lehen zatia Joseba Etxeberriaren taldeak, alegin horretan behintzat, Rojo. Benzedorrek eraman. Ez du laguntzarik, nahastu egin da hor. Ezkietaren gana baloia, eta luze joko du Atarrabiakoak. Arregi, Rementeria. Baloia gora. Aurki amaituko da lehen zatia. Oraintxe bertan, huts eta bi, defentsa lan bikaina, eta Ginga azken minutuetan ipini du Amorebietak bi gol horiekin. Huts eta batekoa, Beñat Garrok, bigarrena Rementeriak, aurten fitxatu dituzten bi mutil, eta partia hastapenean esan duguna, sendoa da oso Amorebieta, deigarri egin zitzaigun, joan larun bateko partia eta gaur ikusten ari gara, ez zela ohikoa izan, batez ere berreskuratu duelako bere sendotasun hori, Iñigo Belez de Mendizabalen taldeak. Txunez lehenko zati honetan hori azaldu du, ez? Alde hortatik ondo egonda, Atletik ez dio aukerarik eman, oso baloi gutxi sartu ditu arean, arriskurik ez du sortu, aukerarik ez du izan, zate baterako golik egiteko. Eta Amorebitak goian dauzkan bi jokalari horiek lan ona egin diote, asko mugitu dira, baloi asko berreskuratu dituzte, eta merezita irabazten ari da. Igual joko aldetik ez dago dana eskatzerik talde bati, Amorebita bezalako talde bati egiten gutxiago, ez? Bera zelaian ondo egotea, aprobetxatzea bere aukerak, kornerra aprobetxatu gola egiteko, eta gero beraiek ez dira, Atletik ez da bate ondo egon bigarrengo jokaldi horretan ere, eta utz eta bikoa. Ez da izango merezita o ez merezita, baina elegez irabazten ari da. Atletik justu antzean ikusi du. Interesgarri izango da oso bigarren zatia, erronka latza Joseba Etxeberriaren mutilek, baina demoraldiko golegile nagusia da, talde zuri-gorria, erasoan saiatuko dira, esan bezala maldan gora, etxekoentzat markagailua, gu bigarren zatiarekin batera itzuliko gara Lezamatik.
Partida, Amore bi eta huts eta bi irabazten ari zaio Bilbao Athletic'i, lehen zatiaren ondarrean lortu ditu bi golak, talde zornotzarrak, eta gu atsedenaldia baliatuko dugu, etxeko taldeari buruzko argitasun gehiago jakiteko. Denboraldi hasieran Joseba Etxeberriaren hitzak bildu genituen, eta gaurko partida egokia da, pixka bat, Elgoibartarraren asmoak zeintzu diren jakiteko. Bigarren taldea hartu berri du Amoribietan hilitako entrenatzaileak, eta hauxe dira Joseba Etxeberriaren asmoak. Lehen egunetik argitu dugu, gure taldea oso talde sendo bat izan behar da, intentsitate handiarekin eta bueno, jokatzeko era oso azkarra izan behar da, nik uste dute kalitatea daukagula horretarako, arlo horretan lan egin dugu horren moraldi guztian eta bueno, orokorrean hori talde intentsitate handiarekin eta bueno, gero jokatzeko eran abiadura handiz mugidu baloia eta bueno, lortu nahi duguna hori da, talde sendo bat izatea eta gero jokalariak bakoitza bere lekuan maila ematea. Egia da talde nahiko gaztea dela, baina Baskoniatik etorri diren jokalari gazte horiek maila ona daukate, gainera beraien mentalitatea ere oso ona da, eta azkenean hori nahi dugu, jokalari guztia ikustea, egia da lehen taldeko jokalari batzuk Bilbao Athleticoko fitxa daukatela, gure jokalari batzuk ere bai Baskoniako fitxa daukate eta azkenean hori nahi dugu, harreman horren inguruan jokalari guztiak ikustea, gero eta maila altuagoan jokatzeko aukera baldin badukate hobeto, baina behintzat segurtasun hori izatea jokatuko dutela, bai ohiko taldean edo bai bekoetan, eta berdin xamarra pizkate bide hori, bai gure jokalariak eta bai lehen taldekoak ere bai. Beti izaten dira garrantzitsuak hasierak, baina argi daukagu gure lehenengo helburua gure jokalariak lehen taldean bukatzea, baina hori alde batetik, baina talde sendo bat egitea nahi dugu, txapelketa on bat egin eta batez ere ikustea hasieratik jokalari horien hobekuntza, eta bigarren multzoko maila oso altua izango dela eta guretzako hori hobea da, talde oso sendoak egiten ari dira, gainera futbol zelaiak oso onak dira eta guretzako behintzat prozesu horretarako oso egokiak dira, Entzun ditugu Joseba Etxeberriaren asmoak, normalean filialeko entrenatzaileei antzeko hitzak entzuten dizkiegu, eta pixka bat berak ere esaten zuena, goiko taldearen jokamoldearen hildotik edo pixka antolatzen da. Euren egiteko ere bai, bakoitza bere ñabardurekin, noski, baina ondo bikain hasi du denboraldia naiz eta gaur, azken aldian eta galtzen ari den, baina ideiak ere argi, hemen. Bai, argi aurki behar dira, bakoitzak zer nahi duen, kluba nola funtzionatzen duen, hemen etzera entrenatzaile batzuk nahi dezuna egiteko, baizik eta baita ere klubak ze pentsatzen du zela mota egiten ari den, da horri jarraipen bat emateko, azkeneko pausoa da lehenengo taldera iristeko, edo beste gauza batzuk bilatzeko, eta horrekin jarraitu behar da, gaztei aukerak eman bartzaizkie, hemen erakutsi behar dute benetan prest daudela goian jokatzeko, eta hori da, talde indartua nahi du, gaur momentuz egia zan, orain arteko partiduetan ematen du erakutsi duela hori, Leonen kenduta, jipoi bat hartu zuelako, baina gaur erakusten ari dena ez dela bere bersiorik onena. Baita ere horren erroduna da, Amoribietan, zergatik oso ondo kokatuta dalako, lan oso ona egiten nahi dalako. Atetik falta zaiona pixka bat, barruko jokoak pixka bat gehiago egitea, galetik handa ondo sartu dirala, ondo edo gutxienez gehiago sartu dirala, baina barruko hori
gehiagotan ikusi ez da erresa, Amorebieta hori oso ondo itxita daukalako, baina bueno, hortikan jo beharko dute, bestela benetan saia izango da. Bigarren zati hasteko bi aldaketa egingo ditu Joseba Etxeberriak. Oier Luengo, erdiko atzelariaren lekua hartu du Aresok. Jesus Areso orain baloia aukituko duen mutilak eskuinegala hartuko du eta Sillero barrura bidali du Joseba Etxeberriak eta bestetik Amar Zemakia Saladoren ordez, Victor San Bartolome arituko da zelai erdian. Amorebietan berriz, partida hasi duten 11 jokalariek jarraituko dute, bigarren zatiaren hasiera honetan, erasoan da Zornotzako taldea, baloia Bibianek moztu, eta Erne Rementeria lurrean izan da, mina hartuta, orkatilean mindu. Eraso bidean Bilbao Athletic, falta eskatzen ari dira. Eta Beñat Garroren falta, baloia askorekin ukitu duelako hori adierazi du epaileak, zutitu du bien bitartean Rementeria, Unai Rementeria, zelaiaren beste puntan. Geldikako jokaldian aukera izango du talde zuri-gorriak. Hortxe falta ateratzeko prest, Unai Vencedor batetik, Jon Morcillo bestetik. Normalean eskui batek ateratze balin badu, atebidean ipiniko du. Atezainantzako oso bi hurriak gelditzen dira baloi horiek, zergatik aurretik jende pila badaukazulako. Ondo ukitu du eta bikain, Saizar gaindituta, bigarren zatiaren hastapenean, gola erdietsi du Unai Vencedorrek. Aipatu duzu, eskuina dotorea du. Zelai erdiko mutilak, eta ez da faltaz, Bilbao Athletikekin sartzen duen aurreneko gola. Horre, ez dira goloi errazak izaten horti datostenak, ez? Neurtu egin behar da ondo, ni uste neurria ez duela hartu atezainak eta gainetik pasatu zaiola, ez? Pausotxoa da aurrera egiten du, pauso horrek ja ez zerrezean usten du, zergatik gainetik pasatu zaio, eta beste partidu bat azten zaigu. Urtuta bikoakin hasi da, baina 2 minutura bat eta bipini da, eta benetan beste partidu bat hasiko da. Denboraldiko bigarren gola du Unai Vencedorrek. Baloiarekin berriro ere golegilea hortxe da. Oso gazte igo zuten bigarren taldera, 19 urte ditu etorkizun handiko mutila da. Aresok pasea barrura Artola, Jesus Aresori mandio baloia. Eskuin egaleko erasoko mutilak, kornerra behartu du Nafarrak, eta orain ez du minutu hauetan Amorebieta futbol taldea. Vencedor. Atera du korner ardilaria. Eta hortxe berehala partida berdin du Inigo Bake golegile. Amorebietan utzita ibili zen mutila. Eta zer den, markagailua aurrean hartu, aitaren batean eta are azkarrago lortu ditu bi golak talde zuri-gorria. Zer esaten futbola, Lehenengo zati osoan iritsi oso gutxitan iritsi, eta 3 minuturan bi aldiz iritsi zera eta biak barrura botatu dituzu, ez? Gustatzen da Amorebietako rutza handi bat egin duela. Rutza handia. Eta aprobetxatu du, eta bina eta gehiago Oña Atletiken alde, Amorebietan alde baino, ez? Baina 5 minutu galdetu ezkio amentzen, eta oso zaila izango du. Eskerrak ez dezun galdetu hori, bestela ezkidituko ginen, ez? Baina errestasun handiak eman ditu. Lehenengo zati osoan errestasurik ez du eman, Amorebietak, eta bigarrengo zatian 2 minututan, berdin 2 golak, iruditzen zait, errestasun handiak eman da izan dira. Geldikako jokaldietan iritsi dira, etxeko taldearen 2 golak. Neurketa berdinduta, dida batean, 3 minututan. Erasoan da orain, Inigo Belez de Mendizabalen talde Amorebieta, alboko sakea. Zarrabitiak baloia areara, kanpora atera da. Eta orain arrastotik aterako dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Jon Rojok. Hemen ez da atxedenik eskatzerik, Atxedena eskatu eta ez da pixka prestatuko berriro ere beste minutuak eta ez hemen jarraituten dut, hori da kausari txarna Amorebieta entzako. Jarraipena gaukala eta ez dala gelditzen jokoa, ez? Eta bera behar du momentu honetan gelditu, pausa pixka bat, begiratu. Ez
Beste aukera bai. Morcillok egin du erdiraketa, errematea Artolak egin nahi zuen, baloia kornerrera bidali dute, erauntzia da. Pausoz kontra harrapatu ditu bi golak, hotzean, Amorebieta eta berriro ere estuasunak urdinentzat. Morcillok ukitu du buruz, Artolak jetxi, Zarraga, eta baloia langa gainetik kanpora, baina neurketak beste dinamika hartu du, bortizki gainera. Txarra, Amorebietantzeko oso txarra. Iristen da bakoitzan gol aukera sortzen du, baina ere bai, erdiraketa oso ona zen. Erremate berik gelditu da atzelariak atera olako, baina baloi ona. Baloi erresa berriro ere, jokaldi erresa atera dute. Jota daude, jota. Saizarrek aurrera luze. Vencedor. Jokoa ezker aldera hortxe zuloa da, Morcillo aurrera jotzeko aukera izango du. Baloi harrapatu. Garro du aurrean. Begira da aurrera. Berriro ere aldaratzea Morcillok jaso. Pasea behetik. Eta arazori gabe baloia Saizarrek harrapatu du, baina Baloia goian ipinitze bali modu askar. Bai. Buruz burukoa gelditzen da. Denbora gehiago orduan da okerra. Bilbao Athleticeko jokalari guztiak aurrean ziren. Orain leku hartuko dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Baloia aurrera. Saizarrek bidali du. Orozko, Erne, Salazar, area barruan jaso du baloia Madrilarrak. Erdiratzeko aukera, jaurtitzeko ere bai. Azkenean, bigarren egitea erabaki du. Baloia atzera, abantaila Saizarrek. Eta berriro ikusiko dugu jokaldi hori. Eta berriro ere zuzen luze jokatu du Ibarrakoak. Beñat Garro kukituta, baloia beste atezainaren gana. Ezkieta. Bi gelditu bikain izan ditu, Nafarrak lehen zatian. Ezkerrean da Rojo. Baloia Bibiani, honek eskuinera zabaldu du joko Areso. Bigarren zatian zelairatu den mutila, Sillero. Kapitaina erdiko atzelari, orain bigarren zati honetan. Rojo. Pase zuzena, San Bartolome, Morcillo, ondo San Bartolomeren mugimendua, eta ondo ere Arregi. Beñat Garro hartu du baloia. Real Uniongo jokalari horiak zuzen jokatu du luze, Indarzu Sillero, San Bartolome eta Aitor Arregi. Bergarakoak, Arnaz Bila eskuinera bidali du baloia, hor falta, gorputza sartu eta bai, Orozkori falta. Marrasainak pitatzea gauza horiek, epaia hor dagoela, da hori gaina jokaldia ikusten duela, gehiagin sartzea dela. Hortxe Bibianekin lehian zen, eta ezerezean geratu da Amorebietako jokalarien alegina. Irunen hasi berritan markagailua mugitu da, abia dartu du Real Unionek. Larun batean Urritzen irabazita gaur, Valladolid beren aurka ere, aurretik ipinena markagailuan, Alberto Iturralden taldea eta txartel horia Inigo Belez de Mendizabal, Amorebietako entrenatzaileak ikusi berri du. Protesta egiteagatik. Ezkietak aurrera. Artolaren alduko da baloia. Atzean Areso. Erdialdean Bibian, bere ezkerrean Rojo. Aurretik Morcillo, bat egin nahi izan du San Bartolomerekin. Baloia jostari orain, haizea lagun. Lurrean Vencedor, baloia jaurtiketak egiteko dago. Urdinek eraman, azkenean egin du bai jaurtiketa Rementeriak. Oso luzea da Ezkieta, atearen erdian zen Nafarra. Baloia harrapatu eta kontraso albidetu du, bere taldekideak erasoan, Vencedor, San Bartolome, eraso ezkeraldean Morcillo, erdirak eta ustela izan da orain, baina baloia ez da aterako, iritsiko da Areso. Honek ere erdirak eta egiteko keinua, bi buelta eman, arriskutsua atera du, erremate aleginean Indarzu sartu da Victor San Bartolome, aurkari bat min hartuta geratu da lurrean.
lehia horretan. Rementeria da. Kornerra izango da, etxekoen alde. Unai Vencedor. Lehen zutoinera, alde hori ondo itxi du, Zeginek. Mikel Álvaro, lurrera, falta egin diote. Zelai erdiko mutilari, protestak Armailetan. Zilero ere, haserre, Marrazainarekin. Baloia urdinek bereskuratu dute. Askotan, olako faltak eta tiranean epaileari utzi pitatzen, zuke jaso duzu, bale, jasotze balima duzu, epaileak agintzen du nola izango den, ez? Eta giazten, bestaldekoa gehiago pentsatuta zeon, Amorebieten aldekoa baino. Baina, oin bestaldean berdinak gertatu da, ez? Inigo Belezi, azkenean txartela ateratzen diote, Marrazainek protesta egingo zion, joko horretan esartzeko utzi epaileari, gaina engarbia izan da, epailea ikusten zuen jokaldia, beste gauza bada, beste zerbait, ez? Baina... Real Unionek hola penaltiz egin du, bat eta utzekoa. Jorge Galanek. Hasi da golak egiten, aurrelari nafarra. Zeginek baloia aurrera. Erasoan Amorebieta. Eta aurreratuta Orozko. Ez dago ados, aurrelaria, baina baloia Bilbao Athletic entzat izango da. Zilero. Arezo da egalean. Pase aurrera, Zeginek ukituta, arrastotik aterako dute beste behin zuri horriek. Handatu egin da partidua, ez? Athletic bina berdin du, baina ez sekulako hasiera izan du lako eta bar, baizik eta Amorebietako utza hundiak enditu lako atzean, ez? Eta gero baina partidua ez da asko aldatu, hortikan aurrea ez dugu ikusi Athletic erasoan eta aukera gehiagokin, da bar, daulak horik, ez? Nik uste dut partidua jarraitzen duela lehenengo zatian ikusi duen antzeko partidua, antzeko bakarrik. Zelai erdian ematen du Amorebieta pixka bat, pausotxo bat atzerago, oberando iristen hasi dirala eta horrek arazo gehiago sortuko dio. Baina Athletic ondo aprobetxatu ditu opari horiek. Argi dago, gaurko nor gehiagokan, golak gehiago dira jokoa baino. Bai, salantzarik. Nabarmen. Salantzarik. Aurrera, Saitzarrek, Vencedor. Berirorek Rementeriak gorago. Borrokastua hor. Bibianek buruzukitu, Vencedor. Oso zaila da, Euskariari baloia kentzea. Zarraga. Ezker egalean Rojok jasoko du baloia. Egalar itxasita, Morcillo. Aurrean ipini zaio Mikel Álvaro. Aurrera jo nahi du Jon Morcillok. Hortxe bizitu nahi du jokaldia. Erdiraketa. Kornerra beste behin. Etxekoen alde. Horrela iristen ari dira jokaldirik arriskutsuenak. Eta berriro ere min egiteko aukera izango du Joseba Etxeberriaren taldeak. Morcillok jo du. Eta Pakeren buruka da. Adalatze area txikian jaso du Artolak. Eta eskuinegaleko mutilak denboraliko 5. gola erdietsi du. Eta marka da. 10 minutu baino gutxiago pasa dira. Urs eta Bijonda markagailuan aldageletara Bilbao Athletic. Eta esan bezala, 8 minutuan buelta eman dio. Markagailua irauli du Joseba Etxeberriaren taldeak. Falta bat, eta bi korner. Aprotxa ditu Athleticek, markagailari buelta emateko. Ez du behar izan joko beha egitea, eta ez du behar izan esertxore, ez? Berriro ere, utza hundi bada. Danak baloiari behiratzen diote, danak atezainari gaber zer egiten duen, eta bakarrekan Artola etortzen da, barura botatzeko, ez? Iruditzen zait berriro ere utza hundi badela. Jota gelditu dira, nik uste lehenengo golak ikututa utzi dituela, eta bigarrengoa jota. Zeharo jota geratu da Zornotzako taldea. Baloia aurrera. Zuri-gorriek. Atzerago bidali Aitor Arregik, Saitzar. Lutze jokatu du Ibarrakoak. Erne
Bakar ikarea barruan jaso du baloia Orozko eta gol festa ustekabean hemen Lezaman. Ez jokoti baizik eta akatsak tarteko geldikako jokaldietan hainbat eta oraingo honetan ere ez da finibili. Bilbao Atletiken atzealdea bakarrik abantailarekin jaso du area barruan baloia Inigo Orozkok eta demoraliko 3. gola du aurrelari donostiarrak. 3 Lezaman. Bai, lehen komentatu duzuna ez. Ikusten nahi jokoarekin eta ikusten dugu markagailoarekin zeitirutzen bat egiten duten ikan ez. Utza asko ondira. Tamen txarrena izala, sekulako golpe hartu dutela atesainak eta zelariak. Sekulako golpe hartu. Txarrena hori da ez. Eta 6 gol ikusi ditugu, bat oin ipintze balin bada telebista ikusten dugu 3, jole, ze partidu. Eta lau gol ordu laurdenean. Bai, ordu laurden batean 4 gol ikusi ditugu. Bigarren zatik aurreneko 15 minutuetan 3 egin ditu Bilbao Atletikek eta berdinketa oraintxe Amorebietak. Azkenean Atletiken jokoa baino arriskutsua da, Atletiken baloi geldia. Normalean bestaldean izin beharko duken jokoa, Atletikek erakusten du, ez? Korner bat, falta zuzenean bat eta bikoa egin du, korner bat erremate batekin binakoa, kornerra aldaratzen sartu dute 3. Eta iruditzen zait aldortatik erraztasun gehiegi eman dituela. Gainera, Amorebieta bezalako talde batek hori ondo egin beharko luken talde batek. Beste gauza bada, Atletikek joko onarekin aukera sortu ditu eta berdindu egin du irabazi egin du partida, bale. Baina joko horretan, zu ona zean joko horretan, bueno, teorian, ona zean joko horretan, berdindu ez, irabazten ipini zaizu. Eta iruditzen zait, arazo handi bat. Hortu puste egin dute Bibianek eta Ezkietak. Pixkanaka bere onera dator, atezain Nafarra polikiago, baina Bibian ere bai. Ondo osatzen diran, biak alabiak. Eta hau, behira, oin, irudiara baita ere bestaldean dago. Amorebietako jokalari guztiak bat egin da, euren artean, etena ondo etorriko zaio. Bai. Pixkat arna sartu eta ideiak ordenatzeko. Honena beraientzat berdindu egin dutela aurretik 2 goleko errenta alperrik galdu eta gero. Bai. Horre berriro ere arnasa pixka bat emango dio, konfiantza pixka bat emango dio, baita ere ikusiko dute galtzeko aukera dugu bai, baina irabazteko ere badaukagu, zeratik ez daude ondo Atletiko katzean ere, oin ikusi dugu baloi luze batekin, eta hau ikusten zen ze pasatuko zen, lehenengo zatian luze jokatu galimo, oin aizea alde duela Amorebieta kontek eta luzeago, ez? Hori komentatu pixka bat atxeen aldean. Eta hortik etorri da gola, ez da, joko ona eta zea eta olako hori, baizik eta baloi luze batetik, gaina Amorebietan joko hori da, eta aprobetxatu dute. Eta oin ondo etorri zaie, hori denbora geldia hau, pixka bat hitz egin beraien artean, bat egin dute, nik uste hori ondo egin dutela, ez dakit beraien aukera bat izan da, no entrenatzaileak egin dugu zuten hitz egiteko pixka bat, eta bat. Eta atxeen hau ondo etorriko dute. Azkenean, 3 minutuko geldialdi bat egon da. Atezaina jarraitzen du. Eta 10ekin oraingoz, Bilbao Athletic, Bibian zelaitik kanpo da. Baina Laizzer itzuliko da. Ezkietak luze jodu aurrera. Erren dago baita ere. Atzetik Jon Rojo, Garro, Mikel Álvaro, Darzu Jon Rojo, alboko sake izango da. Itzuli da, dagoeneko Daniel Bibian, bere lekua hartuko du atzealdean, Gasteiztarrak. Mikel Álvaro, baloia kanpora atera da, eta horregatik, arrastotik aterako dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Otan kostatzen ziku golak eta ikustea, igual partidu hobeak bukatu dira golik gabe eta zer gabe, baina gau 6 gol ikusi ditugu. Eta itxura dauka gaina ematen du gehiago egongo dirala, itxura hori dauka. Ez dakigu gero zer pasatuko da, baina itxura hori dauka. Baina joko aldetikan ez da partido on bat, ez gara partido on bat ikusten ari, ez? Eta horrek bat-ematek pentsatuko du, 6 gol eta partido on bat ez daga ikusten ari, niretzako ez utzasko egon diralako, eta ez da olako ritmo altu bate partiduan ez zehar, eta 3 partida jokoan, bigarren mailako 8. jardunaldian, beste bietan gola Irunen izan da,
Real Union bat eta huts irabazten ari zaio, partida hasi berritan Valladolid promesasi, eta Tudelano Salamanca aldean da Unionistas-en zelaian, utzean da markagailua. Bilbao Atletikek bereskuratu du baloia. Ikusi dugu ez, atesaina jotzen du baloia eta bote bat egiten du eta kanpora joten da. Aldaketak Amorebietak egingo du, Ekain aurrelaria prest zelairatzeko. Salazar, bai, Gabriel Salazar. Txartelare badauka. 17 zenbakiaren leku hartuko du Ekain Zenitagoiak. Durangoko kulturalean ikusi genuen, joan zen demoraldian. Demoraldion egin zuen. Bai. Eta beti esaten genuen bezala kulturalek ere oso gauza politak erakutsi zituen, naiz eta azkenean ezin izan zuen. Bigarren mailan jarraitu, Igor Nuñezen taldeak, baina esan bezala gauza oso interesgarria politak ikusi genituen. Eta talde horretan, jokalari garrantzitsua izan zen Ekain. Igoera demoraldian bezalaxe. Markel, Ekain, hortxe da, pase aurrera, baloia rojo kukitu, ezkietak aurrera. Zaina nahiko lan badauka, baloia jotzen duenean. Artola, Victor San Bartolome, eraso ezkeraldean Morzilloare barruan. Ikustagun, azkenean ezkerrez jaurkitzera baki du, bidea ondo itxi diote. Eta beste korner bat izango du alde, Joseba Etxeberriaren taldea. Arriskoa berriro. Haizeare badator, jostari, batera eta bestera, eta bi aulkietan urduritasun handia. Oraintxe bertan Amorebietaren aulkian, Inigo Belez de Mendizabal, batera eta bestera dabil, geratu gabe. Jokoa eten da. Eta ikusi epailea. Berak erabakitzen du. Eta orain kornerra, berriro ere Morzillok aterako du. Ondo jo du. Eta falta, nahiz eta protesta artean hemen bertako zaleak. Ez dio Inigo Bakek. Amorebietan ibili zen mutilak. Txein aldia etorri zeidan nahi, bueno, Amorebietari batez ere ondo. Pizka pentsatzeko, pizkat berriro partioan sarteko. Atletikiri ez, zergatik iruta bi ipini dira, eta ematen zuen gainera polara unean zijoaztela, eta hortik horre erresa izango zela dena. Baina mendikan horrea ez dakit, ez pasatuko den. Joko aldetik egia zan, aizea berak ere askotan oztopo handia izaten da, joko ona asaltzeko, baina ez zait iruditzen tekniko kito oso partidu ona ikusten ari gehan ikan. Ez asko gonda utzoiek... Erne Arregi, pasea ez da hona izan, Bibian, ezkerrera indartsu, Zarrabaikideak kukitu du, eta albotik aterako du, talde zuri-gorriak. Minutu asko oraindik. Berdin dut markagailua. Bi aldaketa egin ditu, etxeko taldeak, eta aurreneko apres du, Amorebietak. Aldalur, aurki ikusiko du. Eskuine galeko mutila. Sillero. Bibian. Pasea zelai erdira. Rojo kukitu, aurkari batek ere bai. Arrastotik aterako du, ezker atzelariak. Eta hortxe. Prest da, Aitor Aldalur. Zarrabaitiak. Bai. Normalean bera titularra Tolosarra. Gaur aurkian hasi du norgehiagoka. Eta Mikel Zarrabaitiaren leku hartuko du Zubietan hasitako mutilak. Hortxe, Aitor Aldalur. Atera dudula Atletikek, Erne, pasearea barrura. Ondo Arregi. Ekain. Mikel Álvaro. Pase luzea, Orozko. Atzera ukitu nahi izan du. Benzedorrek eraman. Lurrera falta egin diote.
Oso zaila da, mutiloni baloia kentzea. Oso ondo babesten du. Euskarri gazteak. Eta beste aukera bat emango dio, Geldikako jokaldian bere taldeari. Berarekin hasi da. Zurigorrien iraultza gaurko norgehiagokan. Bigarren zati hasi eta berehala falta egin du bat eta bikoa. Eta ondoren golak, gol zaparra da izan da hemen Lezaman. 6 ikusi ditugu dagoeneko. Atera du Morcillok. Beste remate garbia baina aurreratuta. Areso, jokoz kanpo. Baloia aurrera bidaliko du Mikel Saizarrek. Horrela iritsi da. Amorebietaren hirugarrena. Aurrera, Eta berriro ere saiakera egingo dute Zornotzarrek. Atezainaraino. Aurrera Orozkoren gana. Sileroak aurre hartu dio, bai. Eta falta. Durangoko atzelariari adierazi dio epaileak. Erne, atetik are gertuago dagoelako orain Amorebieta. Eta partidaren joera ikusita, Geldikako jokaldi bakoitza oso arriskutsua izaten ari da. Gola ate joka beste behin Lezaman. Segin eta Mikel Álvaro. Motzean, Eibartarrak baloiare barruan ipini du. Eta azken unean, kornerrera bidali du baloia Bibianek. Parekatu egin da berriro partidua. Ez joko gatikan, baizik eta... Sentsazio gatik. Bai, sentsazio puntu horregatikan, ez. Iruditzen zait alde horretikan. Amorebietak puntua dauka eskua noain, 3 izan ditu, 3 gainera oso honek izan ditu. Eta momentu batean dana galduta zeukan, eta galduta zeuken momentu horretan jokaldia etorri da, berdintzeko. Hemendik aurrera iruditzen zait, gauza pazientzia sartzen ari dela, ez? Pixka sentoa, burua argi euki, zer egin behar da, eta... Motzea, Mikel Álvaro. Aldaratzea Rementeriak jaso du. Baloiarea barruan ipini Erne. Atzetik erremate egiten ahalegindu da. Orozko Marrazainari begira penaltia zelakoa, baina bai baliorik gabe geratu da jokaldia. Begira da Zorrotza zen. Baina ez ere zean geratu da Amorebietaren ahalegina. Arriskutsua nola nahi ere. Saiakera hau. Zarraga, eskuinean Areso. Artola. Erdiraketa. Baloia hortik atera du Garrok. Luze, Mikel Álvaro Vilaria. Bibian eta Orozko, falta erasoan. Amorebietako aurrelariari adierazi dio Marrazainari kontu eske. Bibian, falta da. Bai, baita epailari ere. Baina berak hori egin behar du, berak kontaktu hori egin behar du, haber ze pasatzen den ikusteko. Falta da, pitatzen du, eta ez dago besterikan. Gertatzen da, azkenean datorrela Bibian, golpez, zea, batera eta bestera, eta ondo normala da sarratzea baita ere, baina Orozko bere lana bete du, osea que... Artola barrutik. Zarraga. Arrisku asko. Bai. Rojok pasea barrura. San Bartolomé. Victor San Bartolomé burua altxa, jaurtik eta egin du, arazoak orain Amorebietaren atzealdean. Vencedor, lurrera. Eta aukerako falta izango du Bilbao Atletikeko erdilariak. Eta kezin batean falta izan duen hori. Hortxe Ikamika, Arregirekin. Jokalariak berotzen ari dira. Eta Erne, txartela atera du, Poltsikotik epaileak. Eta norbait, zigortze bidean da. Bide ateratzea, talde bakoitzare hori, eta... Arregiri, eta besterik ez. Aitor Arregik ikusi du. Nahazten ari da pixka bat partidua, ez. Egia da, nahaztuta dago lehenengo momentutik, ez dalako izan, ikusten nuen Atletik izango zela baloiaren jabe, baloiarekin jabetza horrekin bai jokatuko zuela, bere menpeango zuela partidua eta ritmoa eta dena, eta ez da olakorik gertatu.
Amorebitak ondo planteatutako lan bat egin du, gauzak ondo atera zizkio, eta irabazten ipini da. Baina momentu batik bestera 2 minututan, jota hori danak aldu du, ez? Eta oain dago, bueno, abertzenak asmatzen duen partida ira aurrera ateratzeko. Joko aldetik antzeko jarraitzen du, ez da bate partidu ona, eta baloi geldiak iruditzat eramango duela batera o bestera. Erne orain, espezialista baten aurrean bai gaude, Unai Vencedorrek joko du. Berak egin du Bilbao Atletiken aurrenekoa gaur, faltaz. Eta azeskua atera duen Saizarrek, jaurtiketaren mailakoa. Erasoak aurrera jarraituko du, Txalo Zaparra da hemen, bi protagonistentzat, ederra jaurtiketa, bikaina gelditua. Bai, jaurtiketa hain ederra izan da gelditua, nola pauso ona egin du, pausotxo bat egin du, indar askokin gero atera da, eta sekulako geldiketa egin du. Egia da, lehenengo golean utzi bali modu hemen, sekulako baloia atera. Atera du Morcillok, erremate egiten saiatu da Bake, berriro Morcillo betik, eta zein ondo erantzun duen, ustekabean ligigatzea baloia Saizarri, Ibarrako atezainak. Orain taldeari eusten ari zaio. Gelditu zoragarri egin ditu jarraian. Berriro kornerra, etxekoen alde. Morcillo, atera du Garrok, Zarraga, Morcillo beste behin. Oso trebe, falta eskatzen ari dira armailetatik, jokalaria bera ere bai. Eraso bidean Amorebieta, kolpea jaso du Rementeriak eta txarteloria rojo ezkeratzeraiak ikusiko du. Txartena ondo aterata dago, falta lehala da. Aurrekoan ere ematen zuen falta argia zela. Baina ez du bitatu, eta gero hurrengoa bai, hurrengoa gainera txartelekoa da. Hemen ikusten dugu jokaldia, uste falta argia dela. Bai, falta argia dela. Jokaldi polita, keinu polita egin du teknikoki. 3 aurkari gain zituen Morcillok. Epaileak ez du faltarik adierazi. Eta orain falta Amorebietak aterako du. Arregik luze baloia aurrera. Zarraga lurrera, falta egin diote erdilariari. Rementeriak bultzaka da. Baloia etxekoek bereskuratu dute. Azkar jokoan ipini Zilero. Bibian, Rojo. San Bartolomek aukera mandio pase egiteko, orain egaletik sakon jokatzeko aukera izango du. Victor San Bartolomek. Eta beste korner bat. Bilbao Atletiken alde. Min asko egiten ari da, Kornerra gainera izango alaiz gauza desberdinak egiten, ez gauza berdinak egiten duzte. Kornera betiko lekura ateratzen dituzte. Eta oso gutxi atera dituzte hortik ondo. Beti arazo handiak izan dituzte. Morcillo. Berriro, Vencedor. Morcillo aurkitzen ari dira bain eta berriro erdiraketa egiteko. Hortxe jokaldia berak egina izan du, baina laguntza Aitor Aldalurrek eman dio bere taldekideari. 11. kornerra dagoeneko Joseba Etxeberriaren taldeak. Morcillok jodu. Area barruan, arean kanpoan markatu, Vencedorrek jaso eta berriro ere ezkerregaleko mutilaren gana. Zeit iruditzen hori nahi zunik. Jokoz kanpotik zetorren eta erasoan jarraitzeko aukera galdu dute zurigorriek. Presari gabe orain Amorebieta. Bai, gaina badaki golpe batean bestaldean iritsiko dela. Nik uste dute lasaitasunen sartzen duela. Minutuak aurrei joazte markailoari begiratuko diote. Begia zan, luzapena luze izango da. Baina Amorebieta horrekin jokatzen ari da. Piskat horrekin, denbora horrekin jokatu behar du. Badaki ritmo handian ez dagoela jokatzeri. Izatik aurkariak pasatu zaitu gainetik eta pazientzi puntu bat eduki behar. Areso. Zabalean Artolak jasoko du baloia. Baloia kendu diote Artolari. Jaso segin utzi dio erdiraketa eta zetorkio moduan etzen erremate erraza.
Baloia buruzko du Ekainek. Eta onak biak, erdiraketa eta errematea. Bai. Etzen erreza Ekainenentzako, zergatik leku txarrean harrapatzen du gaina atetik urruti, baina ikerrek atera duen erdiraketa oso ona. Maila handiko erdiraketa. Zarra. Rojo da ezkerrean. Atzean Bibian. Bere ondoan da Sillero. Aurretik Zarraga. Oier Zarragak sakon jokatu nahi izan du. Pasabide hori ondo itxi du Markel Lozanok. Eta albokosak izango da Bilbao Atletiken alde. Jesus Aresok ipiniko du baloia jokoan. Atzera Daniel Bibian. Rojo. Barrutik San Bartolomé. Falta behartu du. Bigarrena. Bai. Bigarrena. Txartela atera du epaileak eta Beñat Garro Bigarrengo txartela. kalera joango da. Bigarrengo txartela. Berak hasi du gol festa. Partida aukian hasita. Mikaloren lesioaren ondorioz zelairatu da lehen zatian Beñat Garro. Txartela ikusi du zelaira irten berritan eta orain bere taldea marrekin geratuko da. Sufritzea tokatzen zaio Inigo Belez de Mendizabalen taldeari. Bai. Betan oso partido arraroa di, oso arraroa. Danean, jokoan, markagailuan, zelaian, txartel pila bate erakutsi ditu. Eta ez dit iruditzen hain gogorra di joanik partidua eta bar. Egia da txartel batzu merezita atera dituela, hori dago bukatzeriken, baina partiduan arabera dekoa dena, nahaztuta. Seginek baloia kanpora bidali du. Alboko sakea. Aresok. Oso luze. Eta ondo harrapatu du baloia Seizarrek. Ikusi dugu, atzealdean nola antolatzen den orain Amorebietak. Ez lokoak egingo du, ez iruditzen inor sartuko denek atzean, ez? Loko bat egin, zelai erdia beste loko batekin egin. Orozko bakarrik utzi goian, Ekainek freskotasun puntu hori daukalako bueltako lan hori berak egin dezala, eta hortik joko dut iruditzen gauza hondik aldatuko duenik. Mikel Álvaro. Kanpora bidali du baloia Bilbao Atletikek. Eta hortxe Joseba Etxeberriak hirugarren aldaketa, Inigo Bake kendu. Eta 21 zenbakiarekin Joan Urain. Aurrelari Durangarra. Oso mutila handia, hirugarren taldean, Baskonian makina bat gol egindakoa. Jokalari bat gehiagorekin. Zurigorriak azken minutu hauetan. Markel Lozano kukitu, Mikel Álvaro. Markelek berriro aurrera. Atzean leku hartuko dute. Urdinek. Benzedorrek du baloia. Eskuinean, Areso. Erdiraketa Nafarrak. Kanpora bidali du baloia Antxon Jasok. Eta arrastotik aterako du Joseba Etxeberriaren taldeak. Artola. Ondo segin. Baloia Zornotzako taldearen zati izango da. Defentsan lan handiago egin beharko du orain. Iker Segin eibartarrak. Bere taldea bat gutxiagorekin geratu dela kontuan hartuta. Goian estutuko du, talde Zurigorriak. Bibian. Ezkietaren gana baloia. Daniel Bibian berriro ere. Sillero. Atzean antolatuta, lerroak ondo uztartuta elkarren handi gertu Amorebietak. Erdiraketa, Erne, azkenean baloia. Saizarrek harrapatu du. Behetik orain ez du ondo jo.
ondo berreskuratu du. Sillerok, vencedor, San Bartolomé. Ondo Aldalur. Aldalurrek baloia aurrera, pasea Mikel Alvaroren gana zijoan, aurre hartu dio Bibianek Ernezki eta iskin egin dio Orozkori. Begirada luzatu Sillerok, pasea vencedorri eman dio, bueltardi eman. Sillerori itzuli baloia, Amorebietaren zelaian Durangarra, kapitainak ezkerrera, behartuta, ondo ukitu du, errematea aukerakoa eta berriro ere erabakigarria Mikel Saizer. Falta eta txartela. Victor San Bartolomé. Bai, erdilaria, bigarren zatian zelaiatu den mutilak ikusi du, baina ze gelditu beste behin Saizarrek. Bai, gelditu ona. Horre jokoz kanpo eskatzen zuten, baina ez du ematen jokoz kanpo dagoenik baloia etortzaien momentuan errestasun handiarekin egin dute, egia zen oso partidu arraroa ikusten ari gera, arlo guztietan. Oain ere, Atletik bakiagokin dago, baina nagusitasun hori baloiarekin, baloia batera, bestera, erabili leku honak hartu arte, egia zen, jokaldi ona izan da, baloia ondo ipini dute, eta jokaldiako leko jokaldi bat antolatu dute. Baina presaka ari da, Azkarregi amaitu nahi, bat gehiago direla kontuan hartuta. Bat gehiago daude, nik uste pixka mobitu behar dela, ez? Askotan da, zuaitza mobitu behar da, zerbait ikusteko, zerbait jokaldi bat antolatzeko, eta hori igual falta saio bizka bat, ez? Falta eta enegarren txartela. Gol eta txartel festa dugu aur lezaman. Txartela, baina... Aldalurrek ikusi. Eta berriro, falta ateratzeko hainbat hautagai. Hortik gertu, lortu aurrenekoa vencedorrek. Ezkerra ere hurbildu zaio. Morcillo. Elkar ari dira. Ea nork ateratzen duen. Eztabaidatzen. Vencedorrek gola egin du hortik, gero beste falta bikain bat. Gelditu zoragarri egin dio Saizarrek eta orain badirudi hirugarren saiakera egingo duela Bilbao Athleticeko euskarriak. Hortxe zuzenean jo du. Baoiarea barruan. Jaurtik eta lekutara Oier Zarragak. Eskatu, egia da, aukera nahiko ona zaukan jaurtitzeko ez, baina jokaldi horri jarraipen bat ematen diguzu, bakei hau jokatzen dizera, beste leku batzuk aurkitu eta haberre posible da baloion bat sartu eta min gehiago egiteko, eta puntutxo hori igual falta du, pazientzi puntu hori, dana presaka askar bukatu, dana askar egin eta askotan ez da errez izaten hori joko ona eta azkar egite hori dana batera egitea, ez? Oso zaila izaten delako. Rojo. Mikel Alvarok jaso du baloia, erasoan da Amorebieta Erne, erdiraketa, itxiegia. Aurkari batek ukitu du azkenean, eta kornerra alde izango du. Inigo Berez de Benizalaren taldeak. Amorebietaren zat, ona arnaz hartzeko eta gainera ustekabean, kolpe amanaiko du berriro ere. Gola eginda. Baloia eskubi bate pixkat iriki egingo du. Askotan haizea alde ukita eskerdi batek igual barrura ipintzen du. Arregi, baloia gora Rojok, Artolak ukituko du buruz. Abantaila Seginek, orain ez du ondo ukitu. Baloia kanpora, albokosak izango da Bilbao Athleticen alde. Lehen zatiko azken minutuan gara. Guztietan. Bai, eta esan bezala desente luzatuko du. Itxuran, bigarren zatia, partidako epaileak. Bai, aldaketa dirala gutxi gora bera 3 minutura. Bueno, 2 aldaketa egon dira atxeen aldean, horrek murrizten du, pare bat minutu izango dira. Beste 3 minutu, 5 minutura da, ikusten du jongo dela dena. Eraso bidean Bilbao Athletic. Sillero. Areso Artolarekin jokatu du.
atzean, Sillero, jokoaren norabide aldatu, lehen ukituan baloia ederki Morcillok, Victor San Bartolomeri, baina hor esia bilakatua Aitor Arregi, Bergarakoak ukitu, eta beste korner bat, zuri-gorrien alde, dozena batera iritsi da dagoeneko Joseba Etxeberriaren taldea. Hortxe, esan bezala, zuk esan bezala, 5 minutu luzatuko du, bigarren zatia Paiak Erne, ez erremate garbia, bakarrik Artolak egin du, baloia kanpora. Egia zan, ez dakit 12-13 korner izan dira, 12-13 korner horietatik hiru bakarrik urrundu dituzte. Beste danak 12 korner. Eta 2 bakarrik, 3 bakarrik urrundu dituzte. Beste danak erremateak izan dira. Errematea, gero aldaratzea, gero golak, denetik izan du, ez? Iruditzen zait, Amore Betak beti izaten dugu Gurrutxera joten genean min asko egiten duela bera kornetan da faltetan. Baina gaur berari egin diote. Gaur berari egin diote, baina, bueno. Eraso ezkeraldean, Jon Morcillo du baloia, barrura jo du, jaurtitzeko keino ere bai, pasea San Bartolomeri, errekortea, jaurtiketa, ondo Aldalur, eta ondo ere Mikel Álvaro. Euria, edo? Bai. Badugu. Ureztatzeko tramankuluak martxan jarraituzte gure atzealdeko berdegunean. Esan dizugu, haizea jostari dabilela, eta armaila osoa goiti bera Blai geratzen ari gara. Ikusle dantza ere ikaragarria da. Horri eman dionak ere. Denak alde egiten ari dira. Bai. Eta gu bete-betean harrapatu gaitu. Gu aterako gera, baina hemen dauden aparatuak eta aterako dira. Eutxiko diogu nola nahi ere. Jesus Areso. Sillero. Jon Sillero. Areso. Eraso eskuinaldean. Nafarraren gana baloia. Eta falta egin dio Segini. Hortxe lurrean etzan da Ibartarra. Eta hemen ureztatzeko makinekin sekulako dantza. Bai, sekulako dutxa hartu dugu. Komartzen ari gira, hobeto esan da. Baina armaila osoa, ez gu bakarrik. Ja. Tartean gu. Arazko 80 minutuak pasata daude, dagoeneko 2 minutu luzapena, 3 gehiago jokatuko dira hemen Lezaman, 3 da markagailua. Mikel Saizar, luze aurrera, Bibianek ukituko du buruz. Aitor Arregi, Orozko, gora baloia, gorputza sartu du. Ondo. Bai, Ekain, Markel, eskuinan Aldalur, Erne erasoan da Amore Bieta, pasea barrutik eman nahi zuen, behetik, Benzedorrek ukituta, albotik aterako du Zornotzako taldeak. Hortxe Mikel Álvaro, ondoko marratik gertu, kornerra behartu du ez, baina azkenean makilean jo eta albokosak izango da, Inigo Belez de Mendizabalen taldearentzat. 2 minutu neurketa amaitzeko. Amore Bieta erasoan. Aldalurrek alboko sakea luze aterako du, baloia ere barrura. Bibianek atera du. Luze. Urainek buruz ukitu, beste aldean Seginek bereskuratu baloia Amore Bietarentzat. Bine hartuta geratu da Amore Bietako kapitaina. Ez da falta izango, ez? Alboko sakea. Hala, edo falta dirazi. Alboko sakea. Naiz eta baloia aurrera bota duen Seginek, ustez falta zelakoan. Terago, ez? Bai, azkenean falta. Azkenean jokalaria garrazoi. Seginek joko du, baloia zuzen zuenean area ertzera, indartsu Bibian, aurre hartu dio Aldalurrek. Morcillo hori presaren presaz orain. Bilbao Atletik,
Baloia Jon Rojori utziko dio eta apurka, 30 segundu besterik ez zaizkio falta partidari. Azken erasoa izango du talde zurigorriak, vencedor, Areso. Amorebieta osoa atzean sartuta, erdirak eta luze. Urainek pasatzen utzi, Morcillo, ondo utzi dio Arregik. San Bartolome. Eta kornerarekin. Ez du ateratzen utziko azkenean. Amaitu da partida, Lezaman, partida arraroa, eroa, denetarik izan da, 6 gol, baina joko aldetik partidak ez da inbesterako nahi. Ez, joko aldetik ez da partidu nahi izan, ez, garbi dagoena da. Markailuak, irunako markailu bat erakusten dut, eman behar sekulako partidu ikusi dugula, eta ez da izan ona. Teknikoki partidu kaskar bat izan da. Amorebieta bere lana nahiko ondo bete du lehenengo zatian, bigarrengoan asko sufritu du, gainera lehenengo 10 minuturako, bigarrengo zatiko lehenengo 10 minuturako markailuan aurretik ipinita zegoen Atletik, eta horrek esan nahi du utza handiak egin dituztela, ez? Eta partida berdinduta bukatzen da, nik uste da ondo dagoela. Berdinketa ondo dagoela, puntua bokitzarentzako, Atletik igual aukera gehiago izan ditu, baina Amorebietak ere lehenengo zatian bat izan hobeto egon. 2 gol egin ditu Amorebietak lehen zatiaren ondarrean, Garrok eta Rementeriak, baina bigarren zatia hasi eta berehala, 3 gol erreskatan egin ditu Joseba Etxeberriaren taldeak, Vencedorrek, Bakek eta Artolak irauli dute markagailua, eta handi gutxira Orozkok irunakoa, puntu bat, etxetik kanpo jokatutako 4 partidak berdindu ditu Amorebietak, txalo artean protagonistak agurtzen dira armailetan, eta hauxe izan da guztia Lezamatik. Datorren astean, Irunen izango gara, Estadion Galen, Bilbao Atletik zuzenean ikusiko dugu berriro ere, Real Unionen aurka, irundarrak jokatzen ari dira orain irabazten, bat eta huts, Valladolid Promesasen aurka. Eta hauxe izan da guztia, esan bezala, Lezaman, Bilbao Atletik 3, Amorebietak 3. Ondo izan eta esker mila lantalde osoaren izenean.